Egiz esan, egitan, guernan ingaudea pentsatzen nuen, aizu. Baina guazen ondo pasatzera. Han dituzuten edo nistira eraman stripper batekin edo zaki bat buruan jarrita. Ba ez, ondo pasatzea, enbezu gustatzen daizkit, andaluzarrak eta gomina. Hori agurraren grazia zen eta. Por cierto, Auroran nola deitzen da, eskongabe agurraia ez? Orduan zer izango litzateke diozu jakengo duzue, nire gogoz kontra ekarren hauzut eta ergaraz jantzin hauzute? Falta zaigun bakarra, Antxonek bidaia izorratze. Zue kalimotxoa bai edo ez ezin dudala rebujitoakin. Ba, 6 edo 7 dara mazkizu, maja. Zer dira xurrumurri horiek? Azen eskapuzka, gora mantxanilla, ardoa eta flamenkoa, polita, aizerako irriparra, ura dan irriparra. Iratzen hauen izarra ez, espero bateun bat angeru zondari ezatea, zertako bat emate gogoa sartu zaidalako... Amaia, ezintzea egon jende guztiarekin horrela Antxonen erruagari. Ezan dugu beretaz ez dugula hitz egingo. Zenolako neska ederrak. Hiru hoiek, ez da auguri du ere. Mutil lau daukatelako? Hobeto? Okerro, Okerro, gure etxeka da? okerro, Okerro? euskaldunak dira gutxienez. Ufa! Itasun pixka bat, esertzeko mesedea egin, hortik txisteak eskatzen ari zaizkit. Irakasleak Jaimitori esaten dio, zuzendaria ona etortzen denean, 3 galdera egingo izkizu Jaimito. Zenbat urte dituzu, eta zuk esango duzu, 10. Zenbat urte daramazu ikastolan ikasten, eta zuk esango duzu, 2. Zer gustatzen zaizu gehiago, matematika edo hizkuntza, eta zuk esango duzu, 2. Kontuz Jaimito, ez zaitez okertu. Zuzendaria iristen denean Jaimitori galdetzen dio, zenbat urte daramazu ikastolan ikasten? 10. Zenbat urte dituzu? 2. Mutiko, tonto horpegia ikusi aldidazu, edo nahi didazu adarra jo? 2. Oso farregarria txisteak, la hostia egitan, barregarria zea. Zeartea okasunten hemen bagarra pixka taldatzeko zura makinan zenuken sartu. Errespetua faltatu gabe, neskatza. Euskalduna izateagatik... Gonorrea familiakoa ez da, euskalduna dio, eta herrialdeetan kultura ez da, alpertalde, asestatik altxatzen zaten bakarrik baranda egiteko, zertatzea. Zergatik ez doaz zure etxera, eta harria jasotzen hasi edo euskaldunak egiten duzuten alasaitzeko? Ze? Tentsioan nabaritzen zaitut, parranda bukatu da. Ni ez ikutu espainolazo salatu ingo zaitut, gora euskadi mekagun ez ikutu. Guazen kalera, 4 gauza esango izkizu dala.